Maitxo Txandorena zorionak, laugarren etapa honetako irabazlezea, etapa zoragarriez egin dezu, egun ia osoa iaz egin den mendian nagusi zehala. Demostratuz, egun benetan polita zuretzat, ez? Bai, lehenbiziko liarnin pixkotatzen hasinez, eta gero bajadan arrautu jugu, eta hor pelotonin gelditu ingera, eta esan dut, ero-erun, atakatu behar duta. Aurrera junaiz, ez dit inor seitu, eta goti ongi nien, bajadan pixkot frenatuz, beldurrakin, eta goti gustora. Eta jakinta ibai atzetik da zaudela, pixko kontrolatute eta horrek laguntzen asko. Imaginatzen asko disfrutatu dezula, sufritu ere, Ibairen garaipen orokorrarekin zurea ia gaur zen postre, ze postre goxoa, ez? Bai, postrerik hobena. Egia esan asko disfrutatu dut, eta jakinta gainera Ibaiek buelta irauzi dula, espezial, egun bikaina eta lau egun ezin hobek. Zorionak. Eskerrik asko.